Bide honetan ikusiko dugu zelan egiten diren polinomioen arteko zatiketak. Hemen ditugu, bi polinomio. Lehenengo gauza da, ordenatzea polinomio biak. Mailarik handienetik txikienera. Orduan, hasiko gara idazten, polinomio hau, maila handiago daukona 6x berrau. X berriro ez dagoenez, komeni da utxunetxo bat iztea hemen, gero, gehi 8 isa berbi, gehi 7 isa, gehi 40, zatituko dugu beste honeaz. Hau ere ordenatu inberko genuke. Ordenatuta dagoenez, bi isa kuadro, ken lau isa, gehi 5. Orain prozesua da, hartzea mailarik altuena daukona, zati mailarik altuena daukona hemen. Eta egiten dugu zatiketa hori. 6x berlau, zati 6 isa berlau, zati 2 isa berbi. Nahi balin baduzue, alduzu egin aparte. Traki da, 3 isa kuadro dala. Borun emaitza, hemen ipintzen dugu. Eta orain bidertzen ditugu, goiko danak, hemengo danak, 3 isa berbiaz. Eta emaitzak, hemen kokatuko ditugu, bakoitza bere mailaren azpiko horretan, urtendan zeinua aldatuta. Hau da, kenketa egin beharko denuela. Orduan, 3 isa berbi, bider 2 isa berbi, 6 isa berlau. Beraz, hemen, ken 6 isa berlau. 3 isa berbi, bider minus lau isa, da minus 12 isa berriru. Beraz, hemen, gehi 12 isa berriru, justu utxune hori, itxidugun utxunean, x berrirukin batzeko. Eta 3 isa berbi, bider 5, da 15 isa berbi, ken 15 isa berbi. Eta orain, batzen ditugu polinomio biak. 6 isa berlau desagertzen da, 12 isa berriru, ken 7 isa berbi, eta beste guztiak kopiatu aldugu hemen. Batzuk izten dabe kopiatu barik, nik nahiago kopiatzea. Gehi, 40. Eta prozesua errepikatuko dugu. Orain, mailarik altuena daukona, hau da, zati 2 isa berbi, da 12 isa berriru, zati 2 isa berbi, izango da 6 isa. Gehi 6 isa. Orduan, 6 isa bider 5, 30 isa, beraz, ken 30 isa, izen azpizan, 6 isa bider minus lau isa, minus 34 isa berbi, beraz, gehi 34 isa berbi, eta 6 isa bider 2 isa berbi, 12 isa berriru, minus 12 isa berriru hemen. Orain, batu, betiko moduan lehenengo desagertuko da, 17 isa berbi, ken 23 isa, gehi 40. Orain, berriro, minus 17 isa berbi, zati 2 isa berbi. Zegeratzen da, 17 biren. Borrango tau, ikusteko. 17 biren. Bakit inkomoda dela, zatiki bat agertzea hor, baina zatiketan moten da hori. Bider 5, 17 biren bider 5, geratzen da, 85 biren, zati 95 eta gehiru 8, gero, minus lau isa bider 17 biren, minus lau zati bi simplifikatuko dugu, eta gaten da minus 34 isa, beraz hemen gehi, hemen kenparkatu, minus gehi 34 isa, eta bestea, bi zati bi desagertzen da, minus 17 isa berbi. Simplifikatu, eta orain, agoneaz gehi 11 isa,
Eta hemen da, 82 biren, ken 85 biren, minus 5 biren. Noiz gelditu bire dugu prozesu hau? Momentu honen gelditzen dugu, zetxik. Geratutan honen maila, zatitzailearena baino bajoagoa danean. Bardina, edo handiagoa dan bitartean, zatiketa egiten dugu. Ailegatzen danean, maila txikinago izatera, orduan, gelditu zen dugu. Eta hemen daukagu. Hau, izango da zatidura, 3 isaberbi, gehi 6 isa, gehi 7 biren, eta ondarra, izango da, 11 isa, ken 5 biren. Vale?